Gaur bilduko da Aldundian, Bizkaiko Lurralde Finantza Kontseiluan, eta horretan puntu bada gizarte zerbitzua garatzeko dagoen funtsa nola banatu Aldundia eta udalen artean. EH Bilduk argi dauka funtsa horren helburua dela garatu gabe dauden zerbitzuak laguntzea, eta hori banatzeko irizpide nagusia izan behar dela plan estrategikoetan planteatzen diren gastu aurreikuspena. Horren arabera, Bizkaiko udalek zerbitzu horiek emateko jarri beharko ditu 8 milioitik gora, 185. Aldiz, Aldundiaren garatu gabe dituen gizarte zerbitzuak jartzeko behar ditu bakarrik 115. Orduan, EH Bilduk proposatuko du funtsa hori banatzea 115 Aldundiarentzat eta 185 udalentzat. Aldundiak planteatzen duena da erdia eta erdia, eta gure ustez horretarako ez dago, ez alde batetik irizpide ekonomikorik, eta iruditzen zaigu horrek suposatzen du udalek ezin izango dutela aurre egin behar duten hori gizarte zerbitzua martxan jartzeko, eta horrek noren kontra doa, herritarren kontra. Legea esaten du zeintzuk diren udalen eskumenak, zeintzuk dira martxan jarri behar dituzten gizarte zerbitzuak. Bizkaia oso atzeratuta dago, eta Bizkaiko udalek finanziazioa behar dute beraien herritarrei gizarte zerbitzu horiek eskaintzeko. Ezin dugu ahaztu, abenduaren 26tik aurrera, gizarte zerbitzu horiek eskuratzea eskubide subjektiboa dela. Behar dutenak eskuratu behar dituzte gizarte zerbitzu horiek.